eta beti gauza guztiek eramaten zaituzte ikusi nahi ez dugun gauza batea, eta da gutxiago konsumitzea. Modu bat baldin badago gaur egun kasu honetan, ari gara itzaiten masa antropogenikoa, artifizializazio guzti honek ez irenesteko beste guztia, da velozidea gutxitzea, velozidea gutxitzea bakarrik ez, etetea izan beharko nuke, hori bat eta bestea, biomasa gehiago sortzea, bakoitzak bere aleginen, ez?